Santizaga, txalo eroa. Zorionak. Lokatza dana izpian dugu. Ondo antolautako karrera da eta oso guztua gaurkoakin ibilbide oso polita da, gorrare bai, eta egualdia gaina lagun eukideu, así que oso ondo karrera partetik. Ondo, inoiz ibili gabe neon da Tokiotatik endabi, paisaje harra, giro harra eta oso politxe. Imanol Itza, Luziko Bengoa. Haupa Imanol. Edo, morera. Gorra. Hasieratik estutzen hasi naiz da luze egin zait. Bueno, gustatuko dut. Bai, fresko ez, baina bueno. Ondo. Vamos. Venga, chalo Noa. Ainhoa Garitano. Oso gorra. Pila oso pintuta, bidea oso politia, baina asko oso pintuta eta gaiat bukaera banekin gehiago hasike. Bueno, baina goztu. Andoki, Goia. Apazo. Baba.